Etan plaza olara ekartzeko, hemen Leitzaran ibaiarekin batean ibarre derron eta ibil nendin. Ni heldu baino lehen bazegoen beste tren bat. Ark burdina eramaten zuen plaza olako mehatokietatik Andoaingo geltokira. Nik berriz behasainen eginiko bagoi polit batzuk eramaten nituen, denak jendez beteak eta animaliaz eta paketez. Zer ez ote dut nik eraman? Bai, badakit nik enuela gidatzen, baina horrelaxe esatea gustatzen zait. 1914 urtean hasi nintzen. Egunero Donostia Iruñea bidea egiten nuen, joan eta etorri. 17 geltokitan geratzen nintzen, eta guztietan gustura. Gogoan ditut guztiak, Areso, Latasa, Lekunberri, non igandetan musika bandarekin etortzen zitzaizkidan, eta Leitza, bere nagusitasuna berreskuratuko duen ibilbide honetako erdipuntua, non apaizak berak ere nitaz hitz egiten zuen mezetan. Eta zenbat gustatzen zitzaidan zubiak pasatzea, ibaia eta ibarra hobeto ikusteko, eta tuneletan barrena joatea. Ze harro pasatzen nintzen Uitziko tuneletik, 3 kilometro baitzituen, Europako luzeenetariko bat zen. Ni joaten nintzen Nabailan, orduko 15 kilometroan, horixe zen Ezkonberrien tunel gogokoena. Ni 1929 arte ibili nintzen, eta gero nire kide bat etorri zen, berriagoa, arinagoa eta bizkorragoa, eta alaxe 1953 arte. Orduan euri zakar batzuek zubi asko eta trenbide pusketa asko ondatu zituzten, eta gainera, zera zegoen. Lineako autobusa zein izango zen bada, eta orain ikusten duzue, ni hemen bakarrik. Eta ibarra berde, eta inbeste gauza zoragarri,